Eta zuk, ez alduzu sentitzen etzarela duela 10 urte zinen pertsona berdina? Lehen margotzea zen nire denbora librean egitea gustatzen zitzaidana, orain nahiago dut argazkiak ateratzea. Dagoeneko ez daramat kamiseta esturik ez da txapelarik ere, orain arropa erosoa janzten dut eta bizar pixkat tarteka. Denborarekin pertsonak aldatu egiten gara, gure lehentasunak, gustuak, bestei erakusten dieguna, itxura, eraldatzen doaz. Hala ere, gure esentzia beti da eta izango da berdina. Gureak marketingi gauza bera gertatu zaio. Duela 10 urte marketing zerbitzuak eskaintzen genituen, web horrien diseinua, dokumentuen eta publizitatearen inpresioa eta banaketa, contact centerra. Denborarekin bezeroek zerbitzu desberdinak eskatu dituzte eta bezeroak behar duena eskaini ahal izateko gure zerbitzuak espezializatzen joan gara. Orain datuen, informazioaren eta komunikazioen kudeaketarekin lotuago dauden zerbitzuak eskaintzen ditugu. Datuak zehatz zabaltzen eta idazten ditugu. Informazioa ulertu eta xehetasun guztietan eskuragarri egiten dugu. Arreta zerbitzuei eta interakzio bakoitzari bizia ematen diogu eta back office zerbitzu eraginkor bat ere badegu. Eta komunikazioak, egunez egun segurtasunarekin eta kalitatearekin dugun konpromisoa erakusten dugu euskarri edo kanal guztietarako inpresio, manipulatu eta bidalketa berezietan. Lehen egiten genituen gauza berak egiten ez baditugu, zergatik ez dugu irudia ere aldatzen. Ez gara hobeto sentitzen nolakoak garen azaltzeko hitz zehatzak aurkitzen ditugunean? Ba orain erosoago sentitzen gara gureak datapost izenarekin. Hain zuzen, dibisioan egiten denarekin eta egin nahi dugunarekin lotuak dauten hitzak erabiltzen dituelako. Data, datua, eta post, ondorena, datuaren atzetik datorrena. Hemendik aurrera gureak marketing izena desagertzen joango da eta gureak datapost da gure izen berria. Itxura aldatzen da, baina DNA berdina izaten jarraitzen dugu. Eta horregatik, zerbitzu berritzaileenetan ere, inklusioaren alde jarraituko dugu lanean modu profesional eta lehiakorrean.